Y epale laguna, que venga de vuelta, gure Nafarra resumarekin aspaldiko partez! Hemen utzi genuela, aldatu zirako pizka bat, aliantzen movida eta bat-batean ez ziren gure datuak gaztela eta bueno, orain ja pizkat ikusi dudala nola doan, atzo ikusi zen duten, bueno, atzo, zuentzako atzo, niretzako, bueno, niretzako atzo, orain grabatzen ari naizelako, baina erretatean ez dakit ezaktuki nahi zigoko dudan hau, beraz, tu hija, tu sobrina, mi hija. Coitado va. Sobrina, no. Sobrina, no. Va, ese beso, oye, cho, las hay. No corras estés por casarte. Aragoi. Emakumea dauka. Bueno, orain gauza da aldatu dela. Eta orain eskontzak eta lehenik eta behin pakto de no agresión delauka lortu behar dugu. Hau, formar pacto defensivo, no. Lanza, ofrecer, solicitar invasión, formar alianza, enviar regalos, etc. Sin formar pacto defensivo contra. Sin dute egin, bueno. Gauza lehenik eta egin inbierda pacto de no agresión bat eta gero ja bai usten dizula egiten vínculo matrimonial, hau da, justo Imperio Bizantinoko errege batekin. Hartuko de Albaniako bat hartuko dugu Tronoa, eta hori claro, lago ezin duelako mutil bat ez badute hauek bi baina matrilinean dago hostia, gure dolekoak dira dira, hau, arriba, bueno, berdin dago reclamaciones sobre el reino de Navarra en fin para construir Bizantiar Imperia, zehatuko naiz este pacto de no agresión igual ez dauderako gudetan, bale? Gudetan ez daudenean egin alizango dugu, eta dekogu hemen koloniak eta guzti, ostia hau astutan neukan Txibir Romano konkistatzen geuden benetan aiba la ostra vale, borrain asko zerrazago gainera konkistatzeko Formaciones Títulos Astuta neukan Txibir Romano godela konkistatzen pizkana eta ondo ideia ona Txibir Romano bere ganatzea bai hostia, lau amenaza Toca de Capua diru gutxi dugu, ezta? Bai. Ezin jogu oparia rocar título Condado de Capua y Condado de Nápoles. Ezin dugu egin bat, todo otorgar título hacendado, me da título místico. ¿Cómo se ve? Vale, después tiene ayúdela duque por Navarra, no. Estación electiva en Navarra. Hau, posibilidad goberaz momentuz. Eta garai oso ona. No me chantajearán. Valencia. Horretarako
Giro esperatzen dut ezin izango dugula eskatu. Bale, kriston matxina izango ditugu. Nola egiten duen neba hau, Zera... Irabazti dugu. Nola tokiko zikotzi dugu irabazti. Eta gara dago parte hemen dagoena. Parte hau ez da... oso gutxi dira. Gutxi hau. Baina tropak ondo emontro daude. Osea, guk... Nia sortzen tropa atera bade dira... Baina bakarren mina egon daude. Eta den beste mila, bale. Zuantxe ben dago bere gana zen. Inkazera del pagano. Mareskal berri bat. Listo. Batute guztago dut, hau berria da eta jarri behar ditut. Zuko, no? Ne, ez zuk ez. Zuk. Zeu. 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 Zenescal. Zeu. Eta así comandante. Zeu. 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 Paseo. Fuera. Nire amaren kartzelatu altut. Benetan. Nire ama. Benetan. Eta, 6.000 dira, Ojito con la risa. Zera gutxi. Komplikatu izango da, Zazpinaren kontra gastar eta garbi ez da posible, beraz egin behar dugu haik pizkat tropak gastatzea edo desgastatzea. Diru pizkat batzen dugun bitartean. Eta hori ja mertzenario batzu kontratatu edo, ez dakit, ezin dut asko zure gehiago egin, egia esan da. Tipo batxilotu. Y el regalo. Sortzi. Gutxen ez lortzen baut pizkate lasaitzea. Denboraldi batetan. Sonda, marrik ez. Despertar, referir, concertar... Jatito eta batik. Joder, burrukatu zenuten... Tu sabe. Inglaterrakoa? Vale, ongi. Hau ondo aterrako zaigu, vale? Inglaterra dago pizka bat. Formal alianza. Aliantza ingo dugu. Alianza eta orain laguntza eskatuko diogu. Hostia, Inglaterra dago pizka bat kriston matxina deekin,
Koso dago nahiko ondo eta... Euskara nahiko movidak. Nahiko... Despiezatuta dago Inglaterra rantxe hortan. Vale, donatuko dut baina... Ezer gutxe egin dezaket. Gehiago ingo duzu zoin nire alde... Hostia, gaztela... Hostia puta! Madre mía. Vuelta castellana, sí, pero... Hostia. Guztia gurea da. Guki ia atra ditugu Espainiatik, zera? Arabiarrak. Gure herrera zer dago, gure heredera dago Makedonian, ezta? Hori ikusten dut ditxoa. Ongi. Gure herrera dago betzen administrazioa. Ongi. Hemen, tipo hau. Ya regalo en 30. Vale, postuko da. Eta hemen jarriko dugu, ezin diogu. Eta gehiago hau ez bera Frantzia dago peskat mendik palizatxo bat emoten Puieseko nagusia comandante hau, jarriko digula hau, soldado aguerrido también mayordomo canciller mayordomo, hala, listo mayordomo izan nahi zenuena ez peskat kostu egin da beste 6.000 soldado eta guztia Frantziarena jakatu da txabal Hodik dugu rekonoziat Bizkaian, Toledon Eboran Alto de Aragón vale inbarko ditugu zer titula gaita peskat gelduago izango da movida baina bueno onartu egin dugu azkenean ez du onartu Kadir esetz bai onartuta punto clave izango da armada matxakatzea. Armada hori matxakatzea, zaila izango da. Zerlebak, badakit. Inglaterra gure laguntza nahi dago eta guk bere, ezin dugu posero egin, ezkatez bestea. Inglaterra dago ni bezala. Zito ez da ia soldaduak. Socar, encazar,
ezin dut zer gehiago egin, gehiagi dira niretzako. Berri irabazten goaz, hori ona. Gure bila da torrela. Bai, atzera. Akabo. Terreno desierto gu betidanik, Euskal Herria eta bar, betidanik gune menditsu bat izan dalako, orduan, printzipioz gune menditsu hori abantea ematen digu. Kabroiak dago. Ditu topa batzuk. Bueno, Aragoi behaz ditu. Aragoi gurekin dago, ez dago zurekin sartuta. Baina Holanda ere, eskatu aldiogu. Quiero cancelar matrimonio. Para matar, no, ezin dugu zer egin. Urge eta bal Frantziarena, Aragoi lortu beharrean, bere garai hauetan Aragoi, honetaz aparte zeukan kosta guzti hau. Aragoi lortu beharrean kosta guzti hau, Frantziak lortu du kosta guzti hau. Benetan, batzutan, flipantea da. Argitagarri bera harinago askatu egiten dau. Nik konkistatu baino. Era zuzen batetan. Zaragozan deko, zergatik Zaragozan dago gure base, orain Bolibarren dago. Mertzenarioak horretan horreko garestiak dira.